Etxeko zaintzaileen egoera ekarriko dugu gaur gogora elkarrizketaren tartean. Bergarako udalak izan ere doako aholkularitza zerbitzua badauka, bi astean behin eguastenetan ematen duena, legelari aditu batek, eta tira aste honetan tokatzen dana, ehunduren bulegoan ematen dute zerbitzua hain zuzen ere. Tira Iratia Izpuru Alkezar, abokatu donostiarrak hartatzen ditu konsulta horiek gurean da gaur. Ongi etorri Irati, eskerrik asko etorri zanagatik. Mila esker zuei, gonbidapena. Tira, ezin gara zaintzaz aritu etxeko langileen egoerari buruz aritu gabe, ezta? Egoerak prekarioa izaten jarraitzen du gaur oraindik ere. Bai, nik uste dut azkeneko urteetan hainbat egoera aldaketa egon dirala, batez ere lege aldaketak medio. Nik uste dut oraindik badaudela pausuak aurrera egiteko, bai lege aldetik, eskubideen inguruan sakondu daitekelako, eta bestalde ere agian gizarte mailan ere agian sozialki pixka kontzientzia hartzeko etxez etxe emakume hauek, batez ere emakumeek egiten duten lanaren inguruan. Bai, hain zuzen ere, feminizatutako sektore bada, hortan ez dago zalantzarik, arrazializatu ere bai, barneko langileen egoerari buruzari baldin bagara batez ere, lan bakartua izatea gainera ez du laguntzen eskubide kolektiboak eta defendatzen, zeintzuk dira gaur egungo zailtasun nagusienak sektore honetan? Bai, esan duzun bezala nik uste dut batez ere hasiera batean oso bakartutako lana izaten zela, etxez etxe egiterakoan ez zuten ere inolako babesik ez erakunden aldetik ez bereik talde moduan ere antolatzeko ziur aski zailtasunak izaten zituzten, ez azkenean zure lantokia etxe bat denean eta etxe hori ere itxita dagoenean, horretan zailtasunak zeuden. Uste dut gaur egun ere teknologia berriek ahalbidetu diela, sare horiek sortzera, naiz eta sare virtualak izan, ez presentzialak, baina bide horretatik nik uste dut bai elkarte gehiago sortzen direla, beraien eskubideen defentsan, eta nik uste dut horre muga bat izan zela, hasiera batean batez ere langileek batez ere beraien eskubideak erreibindikatzeko. Eta gero badago ere beste alderdi bat esango nuke dela lanean egoten diren emakume askok ez dituztela esaten den bezala paperak edo ez daudela modu erregular batean, juridikoki hitz eginda, eta horrek ere noski zaildu egiten die beraien eskubideak erreibindikatzea. Zalantzarik gabe. Tira, etxeko langileen erregimenaren inguruan ere zalantzak asko izaten dira. Zein da indarrean dagoen lege markoa gaur egun? Momentu honetan, pentsatu behar dugu etxeko langileak, nolabait, hitzak esaten duen bezala, langileak direla eta lan legedia aplikatzen zaiela. Baina, beraiek badute nolabait araudia berezi bat. Badago araudia bat, pixka bat hor agertzen direnak berezitasunak. Eta orduan esan behar dugu edo argi izan behar da ez daudela nolabait marko orokor hori ez zaiela aplikatzen, baizik eta beraiei berezitasun horiek guztiak dauden araudia konkretu hori aplikatzen zaiela. Eta hor desberdintasuna daude, adibidez kaleratzerako momentuan nola kaleratu beharko litzateken emakume hori eta jasotzen duten kalte ordaina, gero baita ere desenplegu prestazioa ez dute izan 2022 urte bukaera arte, eta gero lan orduen inguruan eta ere badazkate berezitasun batzuk, eta garrantzitsuena ere esango nuke, edo horregatik dator marko berezi hau, askotan kontsideratzen delako familia giroan egiten den lan bat dela, eta benetan, komilartan, enpresari hori familiak direla askotan. Bai, eta horregatikan sortzen da pixka bat erregimen berezi hau etxeko langileentzat. Erregimen berezia berria da, aipatu duzu, adibidez kotizazioa 2022. Urtean maieran, edo kotizatzeko beharra orduan erregistratu zaiela edo onartu dela. Araudia berezi hori 2011koa da, baina gero araudia horren gainean erreformak egiten dira. Orduan, sortu zenean, orain baino askoz ere bereziagoa zen, nolabait. Bereziagoa diozunean zer da? Salbuespen gehiago zituztela. Esan nahi dut, regimen orokor batean, badakigu gehienez 40 ordu izan behar dutela astean. Ordu estrak erregulatuta daude edo ordaindu egin beharko lirateke.
argi daukagu pausak edo deskantsuak nolakoak izan beharko luketen, baina araudia berezi hori sortzen denean, horren guztiaren gainean desberdintasunak egiten dira. Letra txikia. Eta hori da. Eta desberdintasun horiek ez ziren langile bezala eskubidea zabaltzeko, baizik eta mugatzeko. Eta orduan, salbuespen horietako bat zen adibidez, ez dutela urte askotan ez dute desenplegurako kotizatu. Hau da, behin familia horrek esaten zienean ez itzultzeko, kaleratze bat zegoenean, bereik ez zeukaten eskubiderikan paroa esaten dana, edo desenplegu prestazioa jasotzeko ez zeukaten eskubiderik. Bai, hori alde garrantzitsua da, beste langileekiko, irregulartasun antzerakoak, zenik irregulartasun hitzare ipinikotzat, badaude oraindik ere zuzendu beharrekoak? Bai, nik esango nuke baietz, batez ere, gehien ikusten dena izaten da lanordu oso luzeak egiten direla. Askotan, batetik hori, lanorduak oso luzeak izaten dira, eta askok oraindikan barneko langile edo interna esaten den moduan egiten dute lana, horrek esan nahi du ordurik gehienak etxe horretan ematen dituztela, askotan garbiketak edo zaintza, pertsonen zaintza lanak egiten, eta gero ordu kopurutxo bat eukitzen dutela egunean edo astean zehar, etxe horretatik ateratzeko. Baina interna badakigu, ordu asko ematen dira, eta hor oso gatazkatsua da, badaude elkarteak ere eskatzen dutenak erregimen mota hori ez dadila gehiago aplikatu. Beste alde batetik noski familia askok esaten dute modu hori beharrezkoa dutela, egoera batzuetan zaintzak egiteko pertsona bat egotea nahi dutelako, bestela 8 orduko lanaldiak jarriz gero 3 pertsona egon beharko liratekelako, eta horrek adibidez gatazkak sortzen ditu. Bai, topatu beharko da irtenbide bat egoera horri. Tira, kolektiboaren ezaugarriak ezagututa gainera ezinbestekoa da zuregana gerturatzen direnean, kontsulta egiteko giro, konfiantzazko giro, eta tira, norberaren egoera prekarioa baldin bada, ez da kosta egiten da bilatzea, zuek eskaintzen duzuen laguntza juridikoa, gainera informazioa modu argian eman beharko diezue, ez da, hori ere garrantzitsua delako. Bai, nire lan egiteko moduagatik batez ere, uste dute beti oso garrantzitsua dela gauza juridikoak esplikatu behar ditugunean modu argian egitea. Posible da nenean nik ere paper batean idatzita emateari garrantzia ematen diot, eta hitz juridiko teknikoak albo batera utzi behar ditugun ikuste dut, eta jendeari beste modu batera esplikatu. Zalantzarik gabe garrantzitsua da, ematen duzuen zerbitzua, doako esan bezala, astean bitan, Bergaran. Tira, baina zerbitzu ez da bakarrik langileendako, kontratatzaileendako ere bai, familia horiendako ere bai, enplegatzaileek jakin beharreko nagusiak hemen zeintzuk dira, eta batzuk perfilatu ditugu. Bai, hori esan nahiko nuke, hori udaletxetik apustu garbia izan zala, bai langileentzat eta bai kontratatzaileentzat, normalean familientzat aholkularitza bat izan behar zuela. Nik uste dut hori, lehen esan dudan moduan, argi izan behar da azkenean langile bat daukagula etxean lan egiten, eta badituela eskubide batzuk, eta eskubide horiek bermatu egin behar zaizkiola, eta beste puntu bat ere hor esango nuke, langileek ere eskariren bat egiten dutenean dela oporrak noiz izango dituzten jakitea, edo deskantsurako tarte horiek benetan argi eta garbi eskatzen dutenean noiz izango dituzten, garrantzitsua da familiek ere hor komunikazio argi bat ematea, eta batez ere hori, erreibindikazio horiek egiteagatik ez esatea, ez penalizatzea edo ez kaltetzea langile horiek. Zalantzari gabe, tira, erreklamazio asko egiten dira, eta egiten direnek ze aterabide jasotzen dute? Nik uste dut egiten direla, baina batzuetan zaila da, besteak beste hori informazio falta dagoelako, edo baita ere kontutan eduki behar degulako azkenen sortzen den harremana ere oso gertukoa dela, eta horrek ere batzuetan zaildu dezake langileen aldetikan reklamazioak egitera.
azkenean... Atxikimendu emozionala egoten dalako askotan, ez da? Bai, eta azkenean ez delako berdina, enpresa bati edo erreklamazio bat egin edo familia bati izena bizenekin. Azkenean demandan izena bizena jarri behar direlako. Eta gero beste aldetik ere hori, emakume langile asko juridikoki irregulartasun egoera horretan daude eta horre beldurra izaten da erreklamazioak egiteko. Kasu horietan ere badute heldulekurik, esan nahi dute informatzea eta galdetzea eta gomendatuko zenieke? Bai, argi eta garbi, galdetzea, informatzea, behintzat jakitea zer egoeratan dauden, zer egoera administratibotan dauden eta ze aukera dituzten, hori lehenengo pausua da. Eta zerbitzuan behintzat hori argi adieraziko zaie. Gero, hortikan aurrera langileren batek erreklamazio egin nahiko balu, hor ere argi izan behar da, ze ondorio eduki daitezken edo ze onura ere jaso daitezken, eta, printzipioz edo nork ahalko lituzke erreklamazioiek aurrera eraman. Ados dira, zaintza lanen garrantzia mahai gainean den sasoi honetan, zure ustez nola hobetu daiteke etxeko langile hauen egoera? Juridikoki, noski, zer egingo zenukezuk, guk baino hobeto ezagutzen bai duzu zer dagoen? Bai, hor, azken finean ikuste dut, beraik dazkaten esan dugunez, araudia berezi horretan dazkaten nolabaiteko salbuespen horiek errebisatu egin beharko lirateke. Nik uste dut momentu honetan garrantzitsuena batez ere lanorduen kontua badela eta batez ere interna bezala edo barneko langile bezala dauden egoerak horiek bai begiratu beharko genituzke, zeren batzuetan ere egoten dira gaixotasunak edo dauzkaten pertsonen zaintza egiten eta ziurrenik etxeko langile bat kontratatzea ez da bidea baizik eta horrelako egoera batean dagoen pertsonak behar dituen zaintzak beste kontratazio mota baten bidez edo agian publikoki beste zerbitzu batzuen bidez bermatu beharko litzateke eta horrek nik uste eta adibidez aldaketa handia egingo lukeela. Ados, tira bairatik gaur izan zara Bergaran, noiz etorriko zara hurrengo? Bi astetik behin ez dakit zein dan. Zenbaki ez dakigu, bi astetik behin ni ere naiz hasiko kalkulatzen hemen hankasartzeko arrisko handia daukatelako. Tira, dena den zurekin egoteko txanda aurrez eskatu beharra dago, ez da? Bai, hori da, Bergarako arreta zerbitzuan aldez aurretiko txanda eskatu behar da. Bai, kontsultak orduka jartzen ditugu, 4etan, 5etan eta 6etan. Bai. Ederki Irati, mila esker, emandako informazioagatik, hartutako denboragatik, eta tira, nahi duzuen arte. Mila esker zuei. Aio.